Lo que más me fascina de ti, tu serenidad, es esa belleza tan andrógina, tu seguridad, terriblemente moderna, tu mirada, y esas ojeras. Siempre he tenido debilidad por las ojeras, por su poesía, por su misterio. Tu cuerpo tan blanco cae como una cascada entre los pliegues de la tela. Tú eres el paisaje, las montañas, el río que cae, y la tempestad pasa por tu costado, por encima de ti. Y esos zapatos tan pequeños, esos zapatos se atrapan en el cuadro. Será la manera de mantenerte quieta, de que no te escapes. Yo te veo fuera del cuadro, como una amazona, con el pelo al viento, al galope, atravesando así esa misma tormenta, sin inmutarte. También te veo aquí conmigo, con unos vaqueros, una camiseta, fumando un cigarrillo. Nos tomamos un vino y charlamos. Y entonces esa sonrisa se convierte en una carcajada y nos reímos. Kleopatra moderno eta boteretsu batek etzanda egiten digu harrera. Gaixorik balego bezala, ahul. Ez erne eta ez lasai, erotikoa, posatzen du. Edertasunez inguraturik posatzen du. Oihalak, tulak, arrosak eta perlak, aintzinako rokizar bat bezala. Berak badaki bere irudia miretsia izateko sortua dela, ez inork bere ganatzeko. Desiratua, baina ez nahita ez maitatua. Irakurtzen dugun emakumeak arriskutsuak omen gara. Eta idazten dugunak zer esanik ez, askoz arriskutsuagoak. Gizon bat daukat begira. Eta neure buruari galdetzen diot zer ikusten ote duen. Agian nire mahaitxoan ditudan liburu hauengatik arriskutsua naizela pentsatuko du. Edo agian ez da ohartuko ere liburuen presentziaz. Neure aurpegian eta gorputzean jarrita baitauka bere arreta guztia. Nire begiradan, bularrean, azalean, ilean. Nire soinekoaren tolesturei begira dago oraintxe bertan. Argiak gehien jotzen dituenak margo txuriaz nabarmentzen dituela. Eta pentsatzen ari da bitartean. Nola egin margoa lurrun bihurtzeko? Nire edertasunaz harro begiratzen diot, baina nire begiek ezin dute barne tristura eskutatu. Nire soinekoa tolesten den bezala, zimurtuko delako egunen batean nire azala. Eta orduan, aurrean dudan gizon honek, ziurrenez, ez du nire irudia margotzeko gogorik sentituko. Beretzat, margotzea merezi duen bakarra, nire azalaren edertasuna baita. Berarentzat, mahaitxoan ditudan liburuak baino garrantzitsuagoak dira, haien alboan ditudan loreak. Egunen batean nire azal ederra hau bezala, zimelduko direnak. Irudi horrek, emakume boteretsu baten irudiak, begira dituenen desiora murriztutako emakumearen irudiak, haren edertasuna mirestearen ambiguotasuna eragiten digu begira gauden emakumeoi. Eta zahartzearen eta desiragarriak izateari ustearen beldurra esnarazten du gugan.